Eta hori akabo te goikotxea esan dozun hori zer izeten zen ba. Obe, abi bat etortez alden hau, lehenengo, abizetan eta gero ia bombardeak etortez zen, bombakaz. Orduan etretan hori... Abioi hori ikusten zen duen, bat, atorte zanean eta ziren iazketa joten, baina. Nondik joten ziren, zirenak, hemen herrin joten ziren, jenteari abizetako? Ego, kozera, bai, tegero igual kanpak eta alarmak, ja, atorte zanean jaiak eta txandatorrena. Eta ordu inoetik ginen, bueno, gerrileko galioko, bai, horre errotako zubipe batera, zubipe eta osatzen enta zintetan txastien. Eta gero, ja, etortzunean, ja, gerrea, parajeau, olara. Joen tegin, olara joan gintzen, tolako tunelatan. Eta hori da, osondike. Bai. Ondan. Han, ongoetze, etze bazerri beten, oten gintzen ostantzean, eta gero, egunez tunelatera. Mhm. Uh-huh.